Berriki jaso dugun informazioen arabera, Gipuzkoako Foru Aldundiak peajea martxan jartzea aurreikusten du A636 autobidean, Beasain eta Bergara artean 2022ko urtarrilean. Hori dela eta, Kontseilu Sozialistak Goierriren eta Debaiararen artean peajerik ez, bizitzaren garestitzea gelditu izeneko dinamika antolatu dugu, eta horri lotuta ondorengo adierazi nahi dugu. Lehenik eta behin, azaldu nahi dugu aipatu berri dugun peajearen inposaketa langile klasearen bizitza garestitze progresibo eta orokor baten adierazpen modura ulertzen dugula. Bizi dugun momentu historikoa krisi kapitalistak ezaugarritzen du. Europar bloke geopolitikoak gainbeheran aurkitzen da mundu antolaketaren eta oligarkien arteko lehia imperialista berrian. Eta azken hamarkadetan mendebaldean egituratu diren ongiezate estatuak desegiten ari dira. Baita horren bitartez, eta langileri esplotatzeari esker, giza talde batek lortutako baldintza ekonomiko, sozial eta politiko privilegiatuak ere. Esan nahi duguna da, proletarizazio prozesuan murgilduta daudela gizarteko erdi mailako klase estratuak, eta langileria xumean berriz, miseria eta pobrezia orokortzen ari direla. Testuinguru horretan eta aipatutako prozesuaren adierazpen modura ulertzen dugu ere, azken hilabeteetan hain begibistakoa bihurtu den hainbat produkturen garestitzea eta ondorioz, langileriaren soldataren debaluazioa. Horren adibide dira, esaterako, argindarraren prezioa, gasolinarena, oinarrizko hainbat elikagaiena edo aipatutako peajearen inposaketa. Bestetik, basakeria horrek erantzule zezenak dituela ere adierazi nahi dugu. Gutxienez, oligarkia internazionala, burgesia, Espainiarra zein bertakoa, eta alderdi politiko guztiak. PSOE eta Podemos alderdiek gobernu erantzukizunak dituzte Espainian, EAJak EAen dituen bezala. EAJ da gainera, Beasain eta Bergara arteko peaje berria jartzearen sustatzaile nagusia. Baina gobernu ardurak ez dituzten gainontzeko alderdiak ere, langile klasearen pobretze eta miseria areagotze prozesuan kolaboratzaile aktiboak eta zilegiztatzaileak direla ulertzen dugu. Horren adibide da, kasurako, Espainiar Kongresuan alderdi guztiek oligarkiaren interesetara diseinatutako Europar funtsen alde egin izana. Azkenik, burgesiaren ofentsibaren eta bere adierazpena den peaje berri horren aurka egiteko modu eraginkor eta kontsekuentea antolakuntza komunista indartzea eta sozialismoaren alde egitea dela ulertzen dugu. Egungo bizi baldintzen aldeko erresistentzia borroka bat baino, askatasunaren aldeko borroka unibertsalean ale bat gehiago da peajerik ez bizitzaren garestitzea gelditu dinamika. Eta horrek, besteak beste, jarraikortasuna, disiplina eta eraginkortasuna eskatzen ditu. Bide beretik, norbanako zein eragile anitzak borrokaren parte izatera bultzatu nahi ditugu. Haleta nahi duten modu zein intentsitatean bizitzaren garestitzaren aurka egiteko. Klase kontzientzia berpizteko, alderdi borrokalaria zabaltzeko eta antolakuntza gaitasunak handitzeko indarrak areagotzera animatzen ditu. Gure aldetik, datozen hilabetetarako hainbat protesta eta kontzientziazio ekimen antolatu ditugu. Zeinak datozen asteetan komunikatuko ditugun gure sare sozialetan zein prentsan. Batu borrokara, peajerik ez, bizitzaren garestitzea gelditu.